Munduko soparik onena. Basoko leku eskutu batean, argia piztuta zeukan etzola txiki batek. Kea ateratzen zen tximiniatik, otordua prestatzen ari zen dortoka. Bat-batean, elurrekaitz batek ustekabean harrapatu zuen untzia, eta lasterreka joan zen etzolara babes bila. Kas, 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 kaizo dortoka, hemen gelditu naiteke? Ekaitza pasatu bitartean mesedez? Jakina untzia, sopa prestatzen ari naiz. Izugarri maite du sopa. Tori, bota iezazkio zua zenarioak mesedez. Dortokak eta untziak zatitu egin zituzten azenarioak, eta eltzera bota zituzten. Kea zerion ordurako. Etzolatik gertu, oreina zebilen, eta hark ere atea jo zuen. Kas, kas, kas! Kaizo dortoka izugarrizko hotzari du, zaral naiteke? Jakina oreina, sopa prestatzen ari naiz. Zoratu egiten hau sopak, Tori, bota fruitu gorriak. Dortokak, untziak eta oreinak papurtu egin zituzten fruitu gorriak, eta eltzera bota zituzten. Urrititik, tximiniako kea ikusi zuen azeriak, eta etzolarantz abiatu zen. Kas, kas, kas! Kaizo dortoka, hauze gozotasuna dagoena zuretzean. Sartu azeria, sopa prestatzen ari naiz. Gehien maite dudan platera! Tori, bota tipulak. Dortokak, untziak, oreinak eta azeriak zehatu egin zituzten tipulak, eta eltzera bota zituzten. Usain bikaina zabaldu zen baso guztian, eta banan-banan beste animali batzuk etorri ziren etzolarantz. Hartza, estiarekin, otzoa, piperrekin, trikua, porruekin, eta zagua, txanpiñoiekin. Danak joan ziren dortokaren etzerantz. Elkarrekin osagai guztiak moztu, zatitu eta eltzera bota zituzten, ze eginda. Orain, txop egin bar du, tartetzo batez, esan zuen dortokak zurezko koilara batekin eragiten ziola. Sopa egin bitartean, mahaia jarri zuten animaliek. Kanpoan jarraitu egin zuen ekaitzak, baina etzolan guztiak zeuden aldarte honean. Historiak kontatu zituzten, abestiak kantatu, dantza egin. Gau aldu zelarik, alaz esan zuen urtzintzak. Aspaldian ez dut hain ongi pasatu. Berriz elkartu beharko dugu, proposatu zuen hartzak gogoz beteta. Bai horize, esan zuen trikuak. Une horretantze, eltzearekin iritzi zen dortoka. Kea seriola, eta alaz esan zuen. Prest dago sopa, jatera danok. Mahaian ezeri ziren guztiak. Bitartean, elurra bota eta bota ari zuen basoan. Usain bikaina zeukan sopak. Dortokak zerbitzatu zuen sopa. Animaliek koiara hartu, platerean sartu, eta sopaz bete eta ñam, ahora eraman zuten. Segundu batzuetan izilik gelditu ziren. Bikaina, esan zuen oreinak. Sekula ez nuen jan hain sopa honik, adirazu zuen askonarrak. Hauze da, Espainiak maiaskatu zituen basurdeak. Munduko soparik onena, oio egin zuten guztiek. Dortoka, baina zein da zure sekretua, galdetu zuten jakin minez. Dortokak lozintzartean alaze erantzun zien. Lagunak, nik ura irakiten jarri besterik ez dute egin. Animaliek harrituta begiratu zioten. Osagai sekretua, zuek guztiok zarete, adirazi zuen dortokak. Basoko leku eskutu batean, argia piztuta zeukan etzola txiki batek. Kea ateratzen zen tximiniatik. Kanpoan ilundu egin zuen eta elurrari zuen oraindik ere. Barrenean, animaliak lagunarte gozoan egon ziren.
berogarri ona izan baitzen. Munduko soparik onena. Osagaiak zeintzuk dira? Lagunak, eskutada bat, istorioak, saskia bete, irribarre sorta bat, musika txorrotada bat, argizpi bat, bero pitxin bat, ura eta vegetalak. Nola prestatzen da? Lehenengo jarri ura irakiten, gero zatitu osagaiak eta bota heltzera. Egosi zu eztian eta eragin, noizbenka maitasun handiarekin. Eta hala bazan edo ez bazan, zar daitela kalabazan eta atera daitela gure etzeko ohean.